gaurko lehendabiziko platera, lidekin egingo dut, ezta? Bai. Hori da. Zer izango da, ensalada bat. Bai. Gula eta gamba entsalada epel bat. Hori da, osagaiak izango dizkizuet. Gulak, gamba txikiak, tomate txikiak, koloretako letxuak, baratxuria eta arrautza. Bai, lide, ensaladakin hasitzeko, nondikan iruditzen zazu, nola hasiko? Arrautza egoztu. Arrautza egozten. Hemendak ura irakiten, Bai. gaz pixkat botatzen duzu, o nola? Bai. Bale, bota pixkat. Hori da. Eta guen, Arrautza sartuko dugu, Bai. sartu arrautza. Eta egozteko zema demora nahi duzu eman. 12 minutu horrela. 12 minutu horrela, eharki. Bauan irakiten hasten danean, 12 minutu emango dizkigu, ezta? Bai. Bale, arrautza martxan. Guain tomatiak zuritu. Tomatiak, hori da. Tomate hauek ez dituzu zuritzen, ezta? Erditik amaztu. Erditik amaztu. Nahi zanezko zerbait egiten laguntzia, zu nahi abisa, Bai, leze. Bueno, egun hauetan kontu asko jakin ditugu eskolakuak, ez? Bai. Maria eta Jose Zumaitikan, etorri dan gaztea da, lide, eta egunero proposatzezkiu, behen ekintzak, ez da? Bai. Eta nahi izanezko zuen ekintza berezi bat, hola ezan, zuk zin da zai, Bai. Hori da, bai. Egoten ja agenda 21 Mhm. eskola ingurumena zaintzen eta horrela. Eta Ba. hortengo gaia ura da. Hori da, ura da. Beste pausu bat, zer egingo dugu? Gambak. Zuritu? Bai. Bale, ni lagunduko zuritzen baita ere. Bilon artean zurituko ditugu, Bai. arrautza egozten dakon bitartean? Bai. Arki. Bale, nik ale batzuk hartuko ditut, Bai. zu beste batzuk hartu. Hori da. Orduan ekintza, 21 nola zan, nola izena du? Agenda 21. Agenda 21, hori da. Eta urtero beti gai bat bereziki, ezta? Hartzen Bai. duzu. Eta urten, ura. Ura. Bai. Eta uran kasuan da, nola zaitu ura, ezta? Bai. Altarik ez gastatzeko. Bai. Eta urten ura, eta igual adibidez aurreko urtean, reziklatu, birzikatu, eta Bai. hori da. Urtero gai desberdina, eta beti ikasten, ezta? Bai. Inglesak indazemos ondo moldatzen zea? Bai. Bai. Golden Gate Akademi batean joten ez. Bai, Baratzen. eskolatik kanpo, ezta? Bai. Eta gaurko honetan ensalada epela egingo duzu, baina postriak eta egiten dara jardungo duzu, etxian zaletasuna nondik Bueno, etorri zaizu. nire amamak bizkotxoak eta gaietak ititu berekin batutan. Bira, ze ondo. Neguan eta gaietak ititu. Eta berekin gustore biltzen zea sukaldian, ez? Bai. Ze izango da beste pausua? Letxuga plateren jarri. Beharki. Bira, bale, hortxen. Lehen da bizi, plateria baino hementxein utziko da zehatzen nazketa golituak eta. Bale, hola, pixka zatitzen duzu, ondo, zatiak egin da daude. Eta bai, olio. Olio pixka bat. Oliba olioa, Bai. gustoko dezu. Bai. Eta tostadan gainean dare hola jarrita eta baita ere tostadare pelin da Bai. gustora jaten duzu, ezta? Bai. Bai, Eta ondo. pixka batea. Bota gatza, hori da. Ospina bukaeran, ezta? Bai. Hori, bai. Eta guain, platera jarriko da. Baterean jarriko duzu, pixka nahaztu zezu. Bai. Hori, bai, kutxaren, zeakin, tenedoriakin da horrela, ondo, hori da. Pixka. Ni pentsatzen, asko, olio gehiago hartuko lukela, baina gero nola, Bai. salteatuta botako dizun ez du gehiago botako, Ez. horrela ondo, Bai. Hori, pixkat bakareka, garki. Ba, Papera horratu, pini hemen. Gaurko honetan nengo duzu ensalada epela, gambak eta gulakin. Bai. Baina beste zerbaitekin ere batzutan aldatuko duzu, ezta? bai. Ensalada era guztieta gustatuko zaizu. Bakaioakin bai. Bakaioakin ere bai, ez egoixua dan, ezta? Bai. Listo, nela nahiko. Bueno, orduan bigarren pausua. Tomate batzuk bai botako eskio. Vale. Horiek hemen txin, ipiningo dizkozu, ezta? Bai, danak ez erdila. Danak ez erdiak, hori da, kolore bizitasun bizkat emateko, Bai. Zemat aldatzen duen. Ze bolita dian tomate txiki hauek, ezta? Bai. Beste bat? Bai. Vale.
Eta orain hasiko gea, pentsatzen dut, gambak salteatzen, nola? Bai. Beste pausua. Bai. Vale. Olio pixkat, baina gutxi. Olio pixkat, hementxen, jarri dut martxan. Nik lagunduko izut, ikusten dut hor baratxurila eta ale bat zuritzen horrela, ezta? Bai. Vale, hartu. Badakit gelako arduraduna ere bazeala, ezta? Bai, ordezkaria. Ordezkaria. Izatez, Zumaierra eta Kirola eta egiten duzu baitaren? Bai, eskubaloian jolasten Eskubaloian jolasten duzu? Bai, pulpon. Vale, hau listo. Baratxu zen dituzu, txiki-txikin da, ala zeafilea? Erditi moztuta. Erditikan. Honela zabalian? Bai. Vale, pixka zapore pixka emategatikan, ezta? Bai. Hori da. Hola xen? Bai. Vale, arki. Bai. Vale. Beno, gamba Bota. batako izkio. Bai, bota danak. Bai. Buelta bat. Hori da, buelta pixkat eman. Eta Eta pixkat. zukaldean ere jardungo dezula, baina gero maila jasotzen, maila jartzen, gauzo hietan Bai. ere bai, ezta? Bai. Ondo. Ohituraiek ona dira laguntzeko eta konturatzeko horrek ere badura lana. Bai. Zerrak emat honela salteatu eta listo, ezta? Bai. Txabat. Hola xen, nik usten da Bai. listo, ezta? Bai. Abek orduan nahi duzu, atera, hemendikan? Bai. Vale. Vale, Bai, olio gehiago batako dio. bota iozu lasai. Hori da. Vale, neko, hori da martxan. Gula bota baino lehenutik jo, baratxu hilera bileko duzu zerbaitako? Bai, honea batako ito. Horre bota ba, aquí. Hori da, zapore pixkat emategatikan. Bai. Eta baratxuriak dratze janean gula batako ito. Arki. Bitartean gula kaskatuko ditut. Hori da. Bai, etortzen dira batzutan, Bai, pegauta. hori da, pixkat askatu. Batzutan askatzeko askotan izaten dauna, eskumuturak urakin pixkat busti, eta Bai. hola askarro hobeto soltatzen dira, baina hobeko oso ondo soltatuta daude. Arki ba. Zuk ikusten zunean, nire buelta emango dio, hori da, gehiagi gorritu gabe. Bai. Ez dela zaporia fuerte emango dio, eta barrura. Hori da. Hori da. Naztu bilduri gabe. Ondo. Anaiarrebak baituzu? Bai, bat. Anai bat? Hiru urte zarro. Jarro, ondo. Nola izena du? Ander. Ander. Korantziak emendikan, ezta? Bai. Hori da. Da, gamba batako. Gambak ere begoan gaina, hori da. Puntuz. Bai. Eta dana naztu. Bai. Horrekin naztu zezu. Eta listo. Ba, jazta. Ya está. Mentxin urratuko izut. Barautxiak enduko izkio. Kendu izkozu. Hor tene horiekin. Garki. Hortzea. Bai. Hortzea. Bale, hau ze izan da baratxu ja zaborea emateatikan? Bai, goxu gaitzen da. Goxio galditzen da. Bai, indartu egiten du, ezta? Bai, Ezin zuzenean gainetikan. bai. Zarki, epele-epela, dotore. Ja. Mira. Pixkat egingo ditugu, tomate itola, Bai. atea ikusteagatikan, ezta? Bai, Hori da, eta nahi izan ezken pare bat baditugun hor soberan, ba, igual Bai. jarri, nahi bari mazu Bai, gainetik, gainean geko jarriko egiten da. du, hori da. Eta arrautzan demorare, listo. bai. Eta guain modena botako dio. Bai. Arrautza zen gozu, uretan oztu, Bai, bai, atea, kontuz.
hor truko bat izaten da askotan, ez dakizunien neurri, oza, zenba zulua, ondia dena, txikia, bihatza jarri eta hobeto kontrolatu. Hori da. Arrautzak listo, zuk esan da bezala 10 minutu pasadia, eta urotzetan igual zartuko du, askarra ustutzeko, ez? Etxun, hobeto zuzean. Bea, ateako dugu, uretatik Bai. Hori da. Horrexin, ateazuk, hori da. Bestela, urberua, urotzetak inaztu ezkeo, otzotzean askarra ustuko da. Bale. Urdo neurone pixka-pixkat, agostu bitartian. Bai. Hori da, ondo. Bai, lidea ezeritzen, agostuko zan denezkeo, ezta? Bai. Hori da. Horrelema. Ui. Lasei, ondo da. Hori da. Berdin txikitu inberdezu. Ez sukaldean zaletasuna ikuste dizut. Eta bezala erabaki aldezu ze ikasketak egin, oan Sumaiko ikastetxetik gertzen zentzenia. Ez. Mendik ez duzu erabaki. Erdila bakarikan erabeliko. Erdila bakarikan? Bai. Arki ba. Beste erdika bat, eta gordeko zinuke, beste gauz bateako, ez da? Bai. Dan aprobetxatu inbar izaten da sukaldia. Hori da. Eta gustoko ikasaia zein da zuretzako? Hainez irakurtzea gustatzen zazu, matematikak, Bueno, nahi... eskulanak. Ez dakit, eskulana gustatzen ezkit. Eskulanak, ez da? Eta arte hezkuntza. Ondo. Eskulanak esan dezunean, sukaldiekin zer ikusi handia daka, Bai. Bai, adibidez, platerak apaintzeko orduan, eta ondo. Azken finean danak ate bat izaten da, ez da? Bai. Eskulanetan ona, sukaldian ebai, eta hola xen. Ondo. Bueno, hau, apaintzeko Apaintzeko? Zenek lagundu dizu platera hau? Azken ikutu polita hau emateko orduan, gehiena. Nire amak eta nire amamak. Bai, Bai. Bera, ama eta amamak. Hemen musu ondio erdialdu. Bai. Hori da, izenak nola, amaman izena? Bilak lore. Bilak lore? Bai. Jo. Jazta. Zerbait falta du, gainetik olio pixkat jargo dizuela plillo tanto bat emateko, bota dizu pixkat. Vale. Gero argazki bat ateako di platerai, eta hola xe. Hori da, ezten. Amama eta ama lorei eskainita, ez da? Bai. Muxi handi bat emendikan, eta nik ustez, gaurko honetan, plater honekin, ondo indula eta asmatu dula, zuek esan da bezala, ondo induta. Bai. Hori da. Ba orain, gure xefaren azken ukituak ezan, eta berehala dastatuket plater polita. Tomateak erditik ebaki. Arrautza, ura eta gatzarekin egozi. Gambak zuritu eta oliotan salteatu. Koloretako letxuak gatza eta oliba olioaz gozatu. Baratxuria erditik ebaki eta oliotan gorritu. Gulak gehitu eta salteatu. Letxu gainera bota eta modenako ozpina ipini. Arrautza uretatik atera, oztu, zuritu eta txikitu. Eta entzalada apaindu. Bailide, ni prest daztatzeko. Itxuraz, polipolita indezu entzalada, Lagoan oztu baino lehen, epele-epela. Gulak eta gambak. Piskat. Bigarreko aldiz, hobeto heldu dut. Epele-epela, oso goxu egin dezu entzalada, Bai, eta ospina eta olioa ere, puntu-puntuan. Zerrik asko. Zorionak. Zerrik asko. Eta uzartu, sukaldean bai entzalada egiten, eta baita beste gauza batzuk ere, Bai. Hasiera ona, beraz, animo eta jarraitu sukaldean horrela. Bai. Zu guzti izan, badoa lide, baina badator eider. Segituan gatoz.